Leidan batu gara, berriz ere, gure agintarien jarrera salatuteko. Urdaibai! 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 Ekintzak egin ditzatela lehortutako padura salera lehengoratzeko, parearteko eremu bihurtuz. Urdaibaiko erreserban uretako hegaztien kontserbazio eraginkorra aktiboki bultzatzeko. Guggenheim Urdaibai Stop plataformak bat egiten du adierazpen hauekin, eta berriro ere ardura eta seriotasuna zabalez han eta hemenka aipatzeko lorpena. Ez, aitzitik eta bete inolako baldintza barik. Guggenheim Urdaibai Stop!